Bueno, pa, hemen pirato gabe, sudurkrosako lasterketa antolatzen, larun bat ontan izango dena, larun bat hogeita batean. Eta, bueno, ba, animatzen zaituztegu etortzera, izugarrizko eguraldi ona mana dago, giro ona ziurre egongo dela urtero lez. Eta, hoxe, ba, umekin lautan hasiko gera, lasterketa, eta bosetan helduekin. Eta, ba, animatu, animatu ikustera, giron parte hartzera, eta hortxe itxiten zaituztegu. Ba, hoxe, sudur motzak eta sudur luzeak, eman izena.